Vale, nik ez. Aitzarra, Elizegi, Bai. nik uste dut zuk, ez dakit, egula aurreiritzi bat izango da, baina gabonak tradizionalak edo... Ni gabon... Gertatu alzaizuz zerbait gabonetan? Beti tokatzen da zerbait. Bai. Beti tokatzen da zerbait. Niri gabonak gustatzen zit izena gazteleraz, Navidad. Etortzen zaidalako urdaiazpikon izena, Navidul. Horregatik gustatzen da, kristona botatu. Bai, gaina gaur arbolaz jantzita, ointxe etorri zaitu hori, bai. Gabonak berez ez zaizkit gehiagi gustatzen, egia da, Baina, ara, Feliz Navidad, Juanito Beko endako, Feliz Navidad. Baina, mira, askotan, goizuetan beti urtero eta beste lekutan bezala egiten da kabalgata. Claro, erregek behar dira. Erregek, eta ni urte askotan izan naiz, erregea. Bai. Ez dakit zein nintzen, batzutan aldatu egiten, beltza ez. Ni Mari Domingi, Bai, bani askotan erregea, bai. Donja ez dut egene, baina mabi urtetan. Eta gustatzen zitzaidan, jak. Biorran gainen, Claudio, jak. Ez que me ha venido. Isildu inena ez, bukatu arte honintzak. Ah, ya está. Se la ha ido. Vale, no pasa nada. Vale. Jarraitu inenuz, vale. Izan du naiz askotan erregea. Biorran gainen, jak. Nagusia aurrean eta biorra gainen. Baina urte baten gertatu zen, ez zaudela biorrik. Bi. Eta hirugarrena poni bat zen. Eta txikiana zein zen? Ni. Ba, imaginatu herrin osoan, eta hau egia da, poni txiki batean lurra ukitzen nunik, eta bidai osoa, goizutan, ponin gainean horrela, karamelo gotzen dena denetatik egiten zidaten, bukatu nun, txikitua ez urrengoa. Horrela joten nintzen. Imaginatu, herri txikia, ondia kale asko dira, horrela denbora guztian, bukatu, ezin unatea poni gainetik, eosia dena, horrela, geroztik ena jarregea izan. Fuera, se acabó. Poni andu arre. Muy bien. ¿Qué pasano? Baina erregea, ara gure nintzen. Gutxien ez erortzeko arriskurik ez? Ez, egia da, baina lertua bukatu, no txukitzen.